Atzo, Ibai Zabalen, gazta egunaren 17. azoka antolatu zuten. Euskal Herriko gaztarik onenak nor baino nor gehiago aritu ziren, baina garaipena ohi bezala batek bakarrik eskuratu zuen. Mutrikuko Goienetxe baserriko gaztak hain zuzen. Bertara joan gara. Mutrikuko baserri honetan dute gazta onenaren sekretua eta guk zein den jakin nahi dugu noski. Sekretua? Ez dago sekreturik. Gaur egun gaztaidanak ia berdina dira. Eta sekretua da honetzako ardiak ze jaten doan da nun jaten doan. Hoxe da sekretua netzako. Ondala pareo da este probo inun gaztaia eta esan gendun gaztaia hona zegoela eta hori eman gendun eta... Zuek ikusi zen duen hor posibilidadea baseuala. Bai, gaztaia lote danak probatzen ditu eta, geuk ere kurso batzuk egin genduen kata kurso batzuk eta, más o menos badakigu ze izan daiteken irabazlea, o zein ez, edo gaztai berri izan zen, 204 gaztaia. Eta, gusto fuerteko gaztaia izan zen. Bai. Eta bestela ez dakitxe, nik genuan probauta. Nere aita eta nere Andria, juntzen. Eta, posa hartu nuen, deitzu zienian, posa hartu nuen, sari irabazi ginula eta... Eta zelan ospatu dozue, olako gauza bat zelan ospatzen da? Ba, esan da ospatu egin duen, etxian bazkaldu eta jugunean kafia eta postria jatea jugunean auzoko tabernara. Bai. Eta antxe arratzalde oso pasa baino antxe eta gero berriro etxera lanea. Ez dago ez jairikan eta ez izarrea ben. Ez dago denborarik, ez? Ez dago denborarik gehiago ospatzeko. Auzokoek eta ze esan dotzue? Ba, hondik nahi hon inorekin ez. WhatsAppetik bai, baina bestela nahi hon inorekin ere ez. Eta WhatsAppetik? Dana zoriontzen. Dana argazkia, imagina argazkia jartzen eta horrela. Eta zer suposatzen da olako txapelketa bat irabazteak? Ba, hondik ez dakit, ikusi beharko dugu ze suposatzen duan. Ba, hondik ez dakit, ikusiko dugu, esaten dute ona dala. Saltzeko eta ona da, esaten dute ikusiko dugu, ze pasatzen da noain. Zuek zer espero dozue? Oain arte guk gaztaiatan azaldu dugu, urteko gaztaiatan azaldu dugu, baina, espero dugu hobeto saltzia, errezago saltzia. Iaz ibili ginen saiatu egin behar gaztaiatan azaltzeko eta aurten errezo saltzen dugu. Nori dedikau guratzezu sarie? Batez ere dedikauko diot nire amari eta nire atxitxari. Eta gero gure artetik jundian familiar arteko guztiei. Zure ama batez bezera? Bera izan zalako hau martxan ipini zauena, ez? Eta bera izan zen niri irakatzi zidan gaztagintza hau eta, batez ere berari. Eta atxitxari ere bai, karo. Ez nahi zaditua, baina gaztazalea bai, eta ez nau harritzen atzo irabazi izana Mutrikuko Goienetxe baserritik Maialen Egile hor Euskal Herria zuzenean.